Nora Sarasola, BBK gizarte ekintzako zuzendariak Euskal Herrian barrena egunotan dabiltzan Euskal Abentura ekimeneko 128 parte hartzaileri egin die harrera BBK Klima Abentura ekimenaren barne. BBK Klima Abenturako 14 jardueren bidez 128 gazte hauek ura, energia, mugikortasuna eta janariaren inguruko gaiekin jardunean ibili dira. Klima Abenturan gaude eta gaur bizita oso berezia daukegu, Euskara Abentura espedizioa etorri da gure esperientzia bizitzera. Parke hau Urdaibaiko biosfera reservan dago eta hemen aldaketa klimatikoaren inguruan jolasen bidez ikastea eta gure erronka horretan aldaketa txikiak lortzea da helburua. Euskara Abenturako partaideak hilabete osoan eman dute Euskal Herriaren herriz herri gure kultura eta gure hizkuntza lantzen eta oso importantea den gauza bat ere lortzea nahi dugu beraien bizitarekin. Etorkizunean ere zelako Bizkaia, zelako Euskal Herria nahi dugun aldaketa klimatikoaren inguruan lantzea ere jolasen bidez eta gaurko esperientziaren bidez. Nire kasuen aman ikaslea etorri zan eta amak ikusia ben telebistan eta iragartza biela. Izen ematea eta gizerta eta gero bebai nire herri, beste urteetan nire herriko jendi etorri da eta euriko bebai animatu hostien etortzen. Ta, bai. Nire aizta pasan urtien egon zan hemen, eta esan izosten, eta banima benintzen. Eta herri bakoitzen ditugu, ekintza desberdin batzuk, eta batzutan ezagutzegu herria, eta ikustazu zelakoa dan. Eta ezka, azkenean egunak pasatzen dira superraren. Lehenengo egunetik, zuaz desa pentsatzen, eta gauza bat egin da zulegu alondala, 10 egun iruditzen jatzu batzu izen zala.